Behaketak funtsezko papera jokatu du gure hezkuntz eraldaketa prozesuan. Behaketa izan da eraldaketarako tresna, behaketak lagundu digu testu ingurua aztertzen, ebaluatzen eta horren oinarrian erabakiak hartzen lagundu digu ere behaketa horrek. Orduan, jarraitzen dugu, prozesuan edo eraldaketa prozesu honetan jarraitzen dugu, eta behaketak ere erabiltzen ditugu, behaketa zehatzak, eguneroko behaketaz gain, behaketa zehatzak egiten, momentu zehatz batzuetan, zerbaiten inguruan sakonago edo azterketa sakon bat egin nahi dugun momentu horietan. Horregatik, funtsezkoa da eta funtsezkoa izaten ari da. Onartu behar da, eskatzen dizutenean beste bati kontatzea zuk bizitakoa, lehenengo prest egon behar duzula, zure barruko emozioak, sentimenduak eta bizipenak prest egon behar duzu beste batekin partekatzeko. Orduan, lehenengo momentuan pentsatzen duzu, nire gabeziak agertuko dira, nire zailtasunak, eta, askotan pentsatzen dugu, ez gara joango, ez dugulako nolabait nahiko gai sentitzen gure burua horretarako. Eta momentu berean, bai etortzen zaizula beste ideia bat, eta da, zuri gertatutakoak edo zure prozesuak beste bati balio badio berea egiteko, zergatik ez partekatu eta zergatik ez onartu besteen aurrean gure zailtasunak zeintzuk izan diren, gure zalantzak eta gainera gero zer egin dugun zalantza horiek edo zailtasun horiei aurre egiteko, ezta? Eta baita oso interesgarria izan dena da, guk 14 urtez esan dugu eraldaketa pedagogiko honetan murgilduta gaudela, eta batzutan, hain barruan zaudenean, hain murgilduta prozesuan, etxarela kontziente egindakoaz, orduan aukera eman digu honek, jasotzeko, biltzeko, berriro atzera egiteko, nondik hasi ginen, zer egin genuen, eta guzti horretan, bide horretan, zeri aurre egin diogun, gure gaitasunak nola aloratu diren, nola gure arteko elkarlana gehiagora joan den eta sakondu den. Orduan, esango nuke oso positiboa izan dela honat etortzea eta honi esker gure prozesu guztia jasotzeko aukera izatea. Taldean prozesua dagoeneko hasia zegoenan sartu nintzen eta niretzat izugarrizko altxorra izan zen nire kideekin elkartzea, izan ere oso aurreratua zeuden eta haiek adierazten zuten ilusioa niretzat oso polita eta berehala harrapatu ninduen eta orduan behaketaren eta eraldaketa prozesu honi hau, definitzearren, konexioa, taldea eta lana hitzak erabiliko nituzke nolabait borobiltzeko kideek eta orain ni ere egiten ari garen guztia.